Unai Uberetagoena eta Jorge Otitza ditugu gaur kontan platoan, atxalde hon biei. Atxalde. Bueno, konta iguzu pixka, nortzuk zarete, nondik zatozte? Ni Jorge Otitza naiz, Oronostik heldu nau. Eta, hemen zeizketaldi egiten dugun. Eta zertan egiten zara, Jorge, konta iguzu pixka zure afizioak, zure eguneroko bizitzan inguruen? Ni ardi betzukin, behor batzuk eta hola gauzket, eta ekinte, gero, mantzataten ezintesun txiki beto edela urte batzuk, eta arekin eta haziendakin hola, hola, oiden ere bizi modu, bisket. Herrien tranquil ibiltzen zara arte? Bai, herri txikiek goizioketek, bentajoi, lasaia direla, eta, Oronoz ere bai, nahiko herri lasaia bizitzeko eta gustora. Ederki, eta zure kasuan Unai, konta iguzu? Ni berez Gipuzkoarra naiz, Zanotan jaio nintzen, baina gero azken urteetan Zizurren bizi naiz. Gaur egun Bermikan izena duen enpresa batean egiten den lan, konposta gailuak saltzen ditugu eta hondakinen inguruko planak eta zergetak egiten ditugu. Eta gero egunerokotasunean, bi seme alaba dauzkat, txikila gainean, horri biltzen naiz Zizurren. Eskolan utzi, jaso, aldetik bestea, lana eta semiak, egun guztia. Ez da plan txarra, guzteko izan ez gero, baina poliki ere aldatzen joan eta imaginatu txikiak izango dituzula. Batek alabak 3 urte eta semiak urte bat, moldatzen bai. Zure kasuan, Jorge, seme alabak handituak dagoeneko? Bai, ni horrek erranduen horren fasea pastuta dauket, nire semia dauzko 3 urte, alaba 20 urte, eta, pixket, behen kabu ibiltzen dire, naiz eta azken etxera biltzen diren, eta, alderdi urte, horrek lan gehiago dauke momentuen. Disgusto guti baten dazkitzute orduen, nola? Bertzeak nahiko ongi, ez niago kejatzeko moduen, nahiko ongi bai. Ederki, bakizuen bezala, plazer bada Euskaraz elkartzea eta Nafarroan bi leku ezberdinetan bizi zaretenak elkartu eta Euskaraz mintzatu ahal izatea, eta helburu horrekin pixkat elkartu zaituztegu gaur kontan. Eta pixkat zuei hobeki ezagutzeko galdera batzuk prestatu ditut. Prestaute erantzuteko? Bai, saiatiko dituk. Erresa dire, A ber. Lehenengo galdera arronoikoa izaten dena, zer nahiago zuen, mendie edo itxasua? Zeren zalia zatezuek? Ni egirran mendialdekoa. Mendien bizitu garelakotz eta oraire mendialdean bizi garelakotz, eta nik mendien aldekoa nau. Hondartzara noizpinka gateko iturekin edo alenta gutien? Nik urtean zehazket hondartzara gezurre. Gander urtean Kataluniara ganginuzken, asteburu betian, eta han Lapinedako hondartzara ganginuzken, baina, puntuala hartzen dena, Bai, momentutxo bat, Hola, usteko haber hori segitzen zuen bertan, ez da? Urian sarturi inginuzken, baina, baniazkeken nahiko urte enitzela hondartzan bater izena. Orden mendien maizago ibiltzen zara, ez dala? Bai. Eta zure kasuan Unai? Nik ere mendian nahiago esan. Hondartza atzait asko gustatzen, hondarra atzait gustatzen, mendia eta gero hori, bainatu behar balen bada piztina. Eta zuk ere planak egiten duzu mendia aldera asteburutan eta tartetxoren bat baduzunean? Lehenago gehiago, oain gutxi. Lehenago lagunekin edo gurasoekin txikitan, gero lagunekin da mendia gehiago joten ginen, baina gaur egun umekin gutxi. Espero dut umeak pixka eta onditzen dianean eta oinez da hobeto ibiltzen dianean, hasiko geran berriro joten. Eta urtaro bat aukeratzekotan zein aukeratuko zenuten? Nik orai gauden urtaroa. Udaberria? Bai, udaberrien eretako arrez polite duko dena berde eta ustetuk orai gara junten bera, gehiena berde dagoela eta aniken zenbait arbol klase berandu xoga atertzen dutena goztuak ere hasi ditu goztua ateratzen eta niretako hau. Udaberri. Bera onditzik ez, xoriek kantari? Bai, eta behiruare oniken benpien aguantatzeko moduen, eta niretako udaberri. Eta zure kasuan Unai? Nik igual gehiago nahiago udazkena eta negua igual. Hotzekoa gehiago naiz, berokoa baino, beroa ez dut ondo ematen, eta hotz inguruan eta euria eta gustatzen zait, eta nahiago udazkena eta negua. Eta eskiatzera eta joateko ohitura izaten duzu edo? Ez gustatzen eskiatzea. Ez dakit zergatik,
gaztetan noiz bai joan izan naiz, baina ez ze gustatzen, noiz ez ze gustatu eta ez dio hartu gustua ez. Eta jatetxeren batera gonbidatuz gero baten batek, hola, diru pixka badun baten batek, zer eskatuko zenuten jateko? Ni nola naizen nahiko arrunta eta eozin gauz jaten duten txuleta bat eharra ongine. Ongine, bere neurrien intakoa. Hola, brasan nire ongi gozo-gozoan. Patata batzukin edola? Bai, patata batzuk edo piper batzukin edola, baina bere alare ez du txarra. Zer gabe. Eta zure kasuan unai? Ni oain artere haragikoa izan naiz, baina egia esan azken aldian arraiare gustora jaten dut. Eta gero jatetxeetara joaten naizenean gustatzen zait gauza berriak probatzea. Igual inoiz probatu ez ditudan gauzak, edo gauza arraroak, edo tokian topiko gauzak eta holakoak. Orduan gauz berriak probatzen aldekoa izan ohi zara. Bai, gustatzen zait bai. Eta herria edo hiria nahiago duzu bizitzeko edo... Berez jaio herri txiki baten jaio nintzen, gero Tolosan bizi izan naiz, gero Iruñan, gero Ororbian ere bai, herri txiki bada, gero Zizurren orain. Eta gila esan alde bakoitzak bere gauz onak dauka eta bere gauz txarrak, baina gaur egun igual nahiago dut hirian bizi. Komodidadengatik, edo ez dakit umengatik, edo ez dakit zergatik. Baina bai, orain dela lehengo urtean Ororbian bizi nintzen, eta orain Zizurrera mugitu gara, Zizurra ez da oso handia, baina herria handi bada. Zure kasuan, Jorge? Beti orono zen bizi baino? Bai, ni beti orono zen, hau bizitu de leku gehiago eta unek ja probatutik leku handiek, txikiek, ertaina denetatik ni beti orono zen bizi nau. Eta, ez nau saiatik bizitzar ezpadata hortara eramaten probatzera hiri handi bet. Nik nahiago diet orono zen bertan segitu eta aldatu errotere albada herri txiki batera. Milien hirien batean ibili zinen edo horrerez? Non? Milira gantzinenean. Orduan jakan inienik, soldaduzka gara hartan, eta beti mendien ibiltzen ginuzken. Orduan herrien bezala? Bai, ez gintuken irteten hiririk hasi bat ere. Eta gainera orduan jaka etzen oraiko jaka, oraiko hirueti bat, eta dena militarra zuken orduen. Claro. Gara hartan. Eta orai urtea hunditzen ondoren, ganden urtien ganuken, eta harritu nuken nola hunditu den. Eta karo, orai militarritik apartere, seguro egongo dela bestelako jendeare. Bai, orain eskiadoriak alde guztietan. Bai, gelditu nuken harrituta nola hunditu den. Eta, baina ez, nik albada herri txiki betian, gaina oronoz bezalako herri betian bazeuko denetik. Bazeuko medikun konsulte, bomberoak, bankoak, ostatuek, pixket denetik bazeuko dut, karnizeri ere bai, eta herri txiki izeteko nahiko kompletua. Eskertzen da ez dela, halako zerbitzuko egotia. Eta gero, umeak eta unek erranduena, lekua handi batean ja umeak intek eskatu behar du gehiago herri txikietan, baina beti egon behar du baten bat, helduen bat egon behar diko umeak intola, herri txikietan daukegun bentajaduk ja lau bosturtetek goiti, edo txikiago direnean ere, espaia izan, barridekoen bat beti baduk eta alderri hortaik nik usten diet, lasaiago bezala. Eta, baina gauz guziek bat iztek gauz honak eta ezain honak, eta, azkenean. Eta bidaiatzea gustatzen alzaizue? Bai, dexente bidaiatu ez, suertez, eta gustatzen zai bai. Eta lekuren bat berriz bueltatu edo probatu nahiko zenuna noizbait joatia, ez zarelako sekula egon? Gila esan, suerte dugu eta gustokon nituen lekutan egon naiz, baina igual, Ego Ameriketan, Kolombian, Ekuadorren, Kuban, Brasilen ere egon naiz, baina gustatuko lezeteke da Argentinara joatea edo xoatik inguruetara. Eta zure kasuan, Jorge? Haunditz bidaiatu ezara edo nola? Ez, egieran haunditzez, oai dela urte batzuk izan ginuzken Kuban, eta bertzela, hemendik ez gaituk, penizulatik ez gaituk, Katalunialdian nahiko, eta Mallorca aldiatola nahiko ikusiten zeuko, baina, hemendik ez gaituk, kanpora ez gaituk irten. Eta ganen zinean? Aukera izan gero Kubara berriz? Igual Kubara berriz baino, igual unek errandena Argentinara unek errandena Argentina niretako iruditzen zite leku politizin dela ikusteko. Argentinara igual gain nuken. Beste leku batzuetara bai igual, baina posible izen ez gozti, baina Argentinara igual bai. Zandi badire, ameka gana garatare bai? Bai, garai betian bai.
Mexiko eta Norteamerikara eta handiz, hasi etxekotik eta. Etxean baduzu baten bat Ameriketara gana? Bai, bueno, nire osabak eta izebak eta badire han hildirenak ere ja adinekin. Bisiten Eta gamako? ongi daudenak ere bai, uniken. Bai. Eta musika aldetik, euskal musika hitzeko ohitura baduzue edo nahiago duzu bertze estilo batzutako musika gaitu? Nik normalen beti euskal musika entzuten dut. Ez da zergatik, gustatzen zait letrak eta ulertzea eta gustora entzutea eta orduan jaia dena euskaraz. Eta zein da zure talde gustokoena? Egia esan, gaur egun gustatzen zaizkit holako kantautoreak gitarrakin da ibiltzen dianak, bakarrik, eta Mikel Marquez gustoko, Benito Lertxundi, eta holako gauza gustora entzuten ditut. Bai, normalan kotxean entzuten dut musika. Bueno, gaur egun honekin egia payasoak bakarrik, baina bai, bakarrik joanean gustatzen zait musika lasaia, gaur egun ere Pantxo eta Pello eta asko entzuten ditut, eta holako gauzak bai, lasaiak. Eta zure kasuan, Jorge, ze musika zale zarazu? Bueno, ni musiken ez dieta honditzen tenditzen, baina, bueno, ni gustatzen zaiten taldea aspaldizkunten du, Ken Zazpi, hori Unai Elorritak berak ere bestera bakarka igual kantatzen duenean, eta egun erran duena Benito Lertxundi, bueno, gero garai betean Niko Etxak Mintxoriak taldea zelik, eta, bueno, pues, Gazetan juerga batzuk ine segurua, besta batzuk. Bai, bazuzken hor garai betean talde batzuk, Mintxoriak eta Egan, eta Kelar, eta bueno, gure garaikoak zirenak, Jose Luan Aiak, oiniken segitzen dutena gainera. Bai. Eta garai betean, karo, dela urteko adrile, pues, horiek zauden lehaik, hasi berriek ere horiek, eta nahiko horiek zituen gure taldeak. Bai. Eta libururen bat irakurri duzuen azken aldian, ez dakit irakurtzaleak zareten, baina... Egia esan ez zait asko gustatzen irakurtzea, saiatu izan naiz, baina irakurtzen bakoitzean lo gelditzen naiz. Da, bai. Eta libururik ez dut irakurri aspaldi. Eta zure kasuan, Jorge? Pues nik ere ez ditek ehundino gustetu irakurtzea, eta liburuet oso ez ditek ehundino irakurri. Eta lehitu dutenak soldaduzkan hasten ertekin jona angaritan guardien edoten ginelik eta pentsatze guarditen ginean bazuzkero oesteko historia liburu txiki batzuk eta haietako bai hasiteak ikitu, bazuzke txiki zirelakotz eta bueno, ana hastien neukeken eta bueno, ez zuken bertze egitekoik eta bertzela egunkari pixket batzuetan. Ez lehitzeko ohiture nahi honien gehiago izan manu. Beti segun zela itzen dugu hemenpin ilustratzen jaiz. Hala da. Baina ez dieta afizionik ez. Bueno, Xaberlete gerten zuen aurrian papera eta atzian papera ala ilustratzen gara eta periodikoa batzutan lehituz gero ez? Bai, anere lemizko egiten tire letra handienak eta ikusten dutenean, bueno, orden segitzen die txikietan. Intereseko bat ikusten zira ez dela? Bai. Bueno, Euskal Herrian badakigu badaudela pertsona handitz ikono bat direnak, bai bertxotan, bai nekazari munduan ere egonen da, eta literaturan ere bai. Bat aukeratu behar izatekotan denen artean zein etortzen zaizue burura, hola nahiko zenutena nabarmendu bere lanagatik edo bere itzalpeko lanagatik handitzetan ez baitire denak ikusten? Neri hau Pako Etxeberria edo niretako jendioi oso arronda argi eduk eta gero iten dik kristoin lana horrek. Berak dakien gauza horietan itendik kristoi lana eta pentsatzei da hunditz ingo dula erdaz ezten dena desinteresadamente gainera eta gero hau, Naparra hau, etxenike, oire nahiko kimikoa edo ez dakiz zer duen, oire nik uste nahiko... Aberastasun karri duela ez da? Bai, hori duk jende batzuk eta gainera nahiko humilek eta, bueno, besteiko ez zitek erran ez gauztik izen batzuk igual taktoko zitu, baina orai ez nagoela... Eta zure kasuan unai? Nahi esaten zait inor etortzen. Ez zait asko gustatzen ere jendea, bat destakatzea ez da niri asko gustatzen zait, Bolondres bezala eta ibiltzen da jendea, edo batez ere anonimatoan eta lanean ibiltzen den jendea, egunerokotasun horretan lana egiten eta, baina egitzen ez zait asko gustatzen izenak botatzea, bat botatzen baizu, segure beste bat ez zaizura, edo asko azte zaizkiztu eta berak zanitunak, bai, jende oso lana asko lan egin duna eta gauza asko ekarri dizkuna gure herriari
baina sauraski beste politika arloan, edo ingurugiro arloan, eta medikuntzan, eta beste asko eta asko daude, eta normalean ez zait gustatzen, ez ditut erantzuten, baina ez zait gustatzen bat bakarra aukeratzea. Eta batez ere nahiago izan ditut, bai hori, herriko jendea eta inguruko jendea, askotan lan txikiak eginez, hori garria egiten dutenak, ezta? Bueno, gaztetan bestan ibiltzen zineten, orain ere ibiliko zarete, gazteak baitzate oraindik. Badago besten bat bereziki gustatzen zaizuna Euskal Herri mailan edo norbait etorri behar gonbidatuko zenutena bizitzera besta hori? Ez dakit, orain nori, pues, claro, jende franko, jende handitze konpartitiko luzke, momentuie, baina, claro, unik astxone errandena, nor ze izen Nor baino ze besta azpimarratuko zinuen ona? Zure hola bizitzen duzuna gustora edo bizizan duzuna? Nik bizitu dutena eta bizitzen dutena da Bastandarren Biltzarra. Hoi gustatzen Ni Bastandarren Biltzarra eta Bastandarren Biltzarran Castellongo lagun betzuk eta hoi dela 3 urte tokatu zuzken Asteba pasa torriek Bastan aldera, eta tokatu zuken Bastandarren Biltzarra eta haie berak harrituta gelditu zuzken Bastandarren Biltzarra ze jaiegune den. Eta gustatu zitzaien. Eta arronte herrikoia nola den, eta, bueno, gustatu zieken, eta beste batzuk ere hola suertatu direnak, eta gero nehorri pertsonalki niretako gaur egun oiduk egunik politena. Eta zure kasuan unai badago besten bat, hola bereziki gustatzen zaizune? Bueno, ni gure Zanoetakoa naiz, eta guen gurasoak Tolosan bizi da, eta Tolosako inauteriak esan asko gozatu ditut. Bertakoa izan da, eta bai, gero Iruñan ere asko gustatzen zait, San Fermin txikitu eguna, oso egun sinplea bezala, baina oso ondo pasatu izan dut. Eta gero esan aspaldi ez ditela festa hundiri botatzen, seme alabengatik, baina bai, normalean hori Tolosako ilauteriak, San Fermin txikitu eguna ere gustatzen zait bai. Eta sekuran gezurren bat bota alduzue, hola hemen kontatzen alden gezurren bat bederen? Gezurre botatzekotan ere aldien bat, Aldien bat. Bado gehiago ez dago behin ez dara. Ez zai gezurre nik. Ez nago gezurre botatzeko. Ez zara gezur igual, esageratu igual gauzen bat ez dieterten ez ez. Horai arteko konkretuki zer ez diego horatzen. Hola, ez eizu bat retortzen burure. Eta zuri unai? Ez, oraingoz ez dut uste. Seme alabe igual zerbait gezurren bat, edo txikirien bat. Baina... Zer egin behar duten esateko, eta nik egiten ez detena, baina... Ez, normalean naiz oso gezur esan zalea ez. Orden zintzuak biek torri zatera eguneta, Bueno, bai, nik egierran gezurrek, ez nago oroitzen gezurre hola erranik. Igual, esageratu historien bat pixken bat edo ez dieterten ez ez. Hoi nik uste azkenean gehienekin izin dugule. Segurua. Baina hola gezurre ez nago oroitzen. Eta akitzeko ametxe bat da duzuena? Zaila izaten da bat aukeratzea baino. Hola burura tortzen zaizuen bat? Nik esan beti txikitatik aita izan nahi nun. Hola naukan buruan, eta orain aita naizela gustora nago esan. Udun ametxa bete eta alde batetik? Nik uste baietz, bai. Oen pentsatzen baino zailagoa da, baina... Dexente zailagoa, baina... Bai, gustora esan. Eta Jorge, zure kasuen? Nik ametsa, ametsa niri gustetik ziteken diru izetia, baina ez hoi, zenbaitu dauketen bezala beste batzuek kendute edo modu hortara, baizik zerbait loteri tokatu edo, zerbait hola tokatu, denera zera buruten behin behinetan buelta mandutera ni ardiek eta nola gustetzen zaizkiten, gustetiko ziteken, izetia diruet montatzeko ardi betzuk eta behorrak eta hola, baina batzuk ez haunditz, eta lantegi sepatu, jende batzuk lanian pagatuan, eta ne horre disfrutetute, haiek ere disfrututu dezatela, eta behar den bezala ordainduzte, dena onginez, hoxi... Nekazarizatik bizi azken finean, eta gero, nik nahiko dirukin, langile batzukin, langile kondizionetan kasin, eta tipu hortara, enpresa txiki bet nekazaritzaina. Hoi, harri zintzen. Gazta batzuk eringo zinituen, o nola? Bai, prozeso, hartzaintza prozeso osoa.
alizenez gero orduen Bai, hortan. eta, klaro, hortako behar da jendea, behartuk langileak, behartuk eta hoi guztetiko ziteken hortarako dirua izetia. Earki, bueno, mil esker, galdera hoi erantzutiagatik, pixke gehiago zautu dagoeneko. Eta orain, dakizuen bezala, elkarrekin utziko zaituztegu, Euskararen inguruan hitz egiteko, eta zuen errealitate ezberdinen inguruan. Eta nire partia bukatu da, berez, agurtzen naiz, eta mila esker. Bai, Vale, nahizuen arte. Vale, gero arte. Arte. Bueno, esan ez du hartzai, ibiltzen zera da. Bai, hoi nire hobie, lehenbizien hobi bezala, ardi batzukin, behor batzuk eta hola, eta azkenean lana bihurtzen duk. Eta, bueno, nik zintesun paga koizkorra baziauket, eta, bueno, osa hasti dutenean, ibiltzen hau, ardiekin eta behor batzuk inteola. Eta, bueno, handik eta hemendik zehozer bizimodua aitzine atratzeko. Eta, betitik guztetu izan ziztek, azindak, txikitatik, baserrien bagintien. Eta, bueno, ora ere segitzen diet horiekin. Eta bertan euskeraz, dena? Ba, gu dena euskeraz. Eta txakurrekin arditan abilenan eta dena euskeraz. Eta etxean ere guk dena euskera egiten dio. Gure etxean arraroa duk erderaz hitzen bat, etzikuk eskapatzen ere izbete erderaz. Eta baten batik erderaz erten badu seme alabak edo Andriak edo neuk erderaz bestiak heltzen gaituk nahiko harrituta bezala, ez? Nola dako ohiture dena euskera ziteko? Bai, ez. Etxian txikitan dena euskeraz. Eta gero ez da zergatik, gu pixka eta heldu ginean, joera izan zen gazteleraz hitz egitea. Bai, hoi pasatzen duk, nik konturetu nok, gure aldean ere, pasten duk, gure adineko gurasoak, beren umiekin, txikitan, beren umiei den euskeraz. Eta beraien tartean erderaz. Eta orai, umi horiek ja onditu direnean, orai, sumetzen tiet batzuk, dena erderaz ari direla. Umeak eta gurasoak eta txikitan berritzen, ohiture ziten umeai dena euskera ziteko. Eta umeak ere eskoraz ikasi ziten. Eta azkenean duk... Guri ere etxean hori pasatzen dugu, eta hain nik semea dauzkatela, nik beraiek beti euskeraz, eta hain nire gurasoak nire hasi pixkat euskeraz, baina tarte hortan, ez da zergatik, nire gero Iruñara etorri nintzen, egia eskan bizitzera, eta Iruñan oso zaila egin zitzaiten euskeraz hitz egitea, oso zaila. Jende gutxiago hitz egiten zuena. Ni ohituta hori, Anoetan edo Torrosan edo dena euskeraz, kalean eta jendearekin, lagunekin, eta gero hona etorri nintzen lanera, nik biologia ikasi nuen, gazteleraz ere, hemen Iruñan, eta gero jalanean hasi nintzanean, egia esan asko kostatu zaiten euskeraz, mintzatzea, hemen Iruñan. Zuzatzet horren zen jende gehiago hitz egin dugula euskeraz. Bai, horren zen dakiena jende gehienak bazakik, baina hitz egin... Hitz egin ez? Hitz egin jende nahiko gutxik, hola, egunerokotasunean nahiko gutxik hitz egiten dio, Bai. Gu igual etxean eta zenbait lagunekin teola eta jode horro zen, ze etxeetan hitz eginen da, herri txikietan, familie denak ezagutzen gaitu, eta ze etxeetan egingo da hemen dene euskeraz eta hasten jizte, bi eskuko behatzekin kontatikotuk familiek dene euskeraz hitz egiten dutenak. Kalean eta entzungo da? Bada, entzuten da, baina gutxi gehiago entzuten da erdera ixe. Bai. Eta umetxoak ere, hori txiki direnean eskolaren nola den euskeraz, eta sumetzen ditu bai direla eskuaraz, eta niri benpin poza maten zitek, euskeraz ikustia, ari direla hitz egiten, berdin erderaz ikesi behar ditek, bai ala bai. Eta orden euskeraz hola, gero helduz bezala, ikastioan komentatzen zukena, hasten dituk helduetzuk erderaz iten ditek, eta haiek atzetik heldu direna, gero haiek ere hasten duk erdera eta horre maten zitepena. Eta honik adibidez ere lanean askotan, lanean ere kosta egiten zaite euskeraz hitz egitea. Kosta, adibidez, nik orain Bermikan izan duen enpresa batean egiten dela nahi, ingurugiro hondakinen inguruko planak eta egiten, eta udaletxentzat eta eragile ezberdinentzat,
Eta adibidez, Gipuzkoan lan egin izan dugu, eta han normalan euskeraz egiten da, baina gero hemen Nafarroara etortzen geranean, bilera jaia gehienak gazteleraz. Naiz eta jendeak igual euskeraz gero hitz egin, edo gero bukatatutakoan, edo kafean, edo lako zerbait euskaraz hitz egiten dugun batzuen artean, gehienak askok ez, batzuk bai askok ez, baina gero orokorrean jaia beti gazteleraz. Bai, laneko asuntuak ere, zuek estudioak erderaz egin bazinuzten, gero erresago ulertiko duzu elkar erderaz, hitz egitekin konklusioak atetzeko eta... Gero esan bai, gero nire adibidez, euskaltzalea naiz eta gustatzen zait euskaraz eta lan egiten dut saiatzen naiz gauzak euskaraz irakurtzen, gaur egun gauzak gehiago daude adibidez ingurugiro arloan eta hondakinen arloan geroz eta gauza gehiago da euskaraz idatzita eta saiatzen naiz irakurtzen eta batez ere hitz teknikoak edo hitz klabeak diranak euskaraz eta erabiltzeko, baina bai, gero hitz egiteko garaian jendeak badaude gai batzuk segituan saltu egiten duna gaztelerara. Hondakinen inguruan eta berziklatzearen inguruan eta horrelako gauzak konpostarekin egiten dugu lana eta nahiz eta jendeak euskaraz hitz egin, orogar edo elkarrizketa euskaraz hasi, gero laneko asuntuak hasten geanean, salto egiten dugu gaztelerara. Ba, hasten delik adostasun batzuk ez direla, igual adostasun horiek, ez adostasun horiek pixke bat ulertzeko igual erderara pasako zate. Dena ongi denean, lasai doaienean, igual euskeraz, baina gero desadostasunek hasten direnean, igual... Desadostasunek edo gero jendeak igual ohitutago dago gai batzutaz euskeraz zegetan, hori, personaekin ere gertatzen zaigu, ez? Batzukin ohituta bazatu euskeraz, beste batzukin gazteleraz, eta orduan erresa gero zaila egiten da hori aldatzea. Adibidez hori, lehengo urteko euskaraldiarekin, hori bai nabaritu nuen, adibidez nire Zizurren bizi naiz, eta leku askotan sartu eta lehenengo hitza gazteleraz. Ez dakit zergatik, baina lehenengo hitza gazteleraz. Eta orain horrekin, txip horrekin, lehenengo hitza euskeraz esatearekin, ikusiet jendea ez tabernan, edo denda batzutan, edo arrandegian bertan, lehenengo hitza euskeraz da, berei jarraitzen dituzte euskeraz. Ez dute euskeraz badakizue, bai. Eta ez dakit zergatik, hori, lehenengo hitz hori beti ohituraz, Nafarroa etorri nintzanen batez ere, hemen Iruñarrian sartu nintzanen, ez dakit zergatik, sartu zaiten hori gazteleraz egitearena, eta orain aginezia pixkat txipa aldatzen, eta konturatzen dena, igual jendeak euskeraz gehiago dakila nik pentsatzen duna baino, baina beti joera da gaztelera. Eta orduan, orain eremintzat saiatzen ari naiz, lehenengo hitz hori euskeraz esan, eta horrekin... Bai, eta lanean ere bai, eta, lanean igual pixka zailagoa da eguneroko bizitzetan baino. Pues postenok errandukelik euskaraldiak egin zerbait positibo atra dela, porque ni euskaraldi horrekin nahiko eskorre ondu nau. Bai, porque nik eskuaraldie mantentzen dira ez 11 egun edo 13 edo zema ziren, baizik urtiatuen egun guztietan. Eta digertzen dutena du, eskuaraldie dakigunek erabiliko baineuke, etzen olakoi beharrik. Dakigunek ez dio erabiltzen, dakigunek eguneko 50 erabiliko baino, etzen eskuaraldi beharrik. Baina ez dio ez da eguneko 50 ere erabiltzen. Eta, nik uste nien ez duela ezertarako balio, baina, orai errandukelik, euskaraldien ondore, badela jendia, hola, lebizko hitze euskeraz egiten duela, posten hau. Ez dakit, hasieran nola arraro txamar, baina gero hasi zanean eta hasi nintzanean saiatzen, sorpresa politak eman ditu. Bai, posten hau, Zuka ez? Nik eguneroko bizitzen nik ez dite zerren diferentzik zautu, hori zen edo inguruen nik ez dite diferentzik bat ere zautu. Errealitatera ezberdina da. Bai, segurezkile bai. Eta gero hemen Iruñaldean eta euskara ikesten ari den jendeak eta horiek igual guk badakigune baina aize kontzientziazio gehiago zauketek gauzoietako igual. Ego gehiago saiatzen dituk igual gauzoietan. Guk nik konturetzen hau zenbait bileretan. 15 lagun, 20 lagun, denek euskeraz badakitenak. Eta igual 20 balime gara, 15 segiduan erdarara. Eta behertziek tokatzen zaikulek izketaitia euskeraz iten dugulik, orden hasten gaituk denak euskeraz. Baina nik harengatik ez dira zenbait bileretan, hor
hitz egiten dugunek beti euskeraz ez baginezke gain bideo 3 edo 4, beste 15 edo 20 bilerak segurua dena erdaraz egongo ziela. Joerak daude, nik ez da joera horiek daude. Eta, karo, azkenean behar du pixke kontzientzietu nahi duriko. Dakigunek ez badugu esfuerzo txiki betiten, eske gainera ez duk esfuerzo itia, badakik. Behar duk. Eta niretako erranari eta aberastasunik handiena hizkuntze batu, porque hizkuntza ez du inorena, ez eskuinena, ez ezkerrana, ez beltzana, ez... Eluke beharko behintzat. Duk guria, denena. Orduan, zure lanean euskeraz, ez, dena? Dena euskeraz, eta gainare hitze handitz, asko, haitu galtzen, gu gartzain munduen erabiltzen ditugun hitzek. Adibidez? Gu garai betian baserrien erabiltzen ginpen hitzek nekatzarien ingurukoak, pues ja neuk ere zenbait hitze ja erdi hartzen dute zeuzket, claro, nekazaritza mundu ere aldatu duk. Desente, ez? Claro, desente aldatu duk eta orai erabiltzen dituk, hizketak gutiago egiten duk, eta hortik aparte modernizitu denean, pues, lehen zauden herramientak eta lana egiteko modu eta horiek denak nola aldatu diren, pues, horiekin batera hitz handitz haitu galtzen. Bai, nekazaritza munduen, bai. Pero, suposatzen dut, lekuan lekuko hitzak ere... Baita ere. Lehen baserrien bizi ginenean, pues, 300, 400, 500 metrotik leku desberdinek, lekuek zeauketen hitz desberdinek, paraje desberdinek. Ez daki nongo xokoa, ez daki nongo kaskoa, ez daki nongo, ez daki zer, eta orai ja, horiek haituk nola ez dien erabiltzen, haitu galtzen. Baserri munduko jendia nola gutxiago dagoen. Eta nekazarien artean ere, hitzengo da euskeraz, desente. Bai, baina ez lehen bezala, lehen ez ginen ez pistik, ez deuz, oinez, baserritik herrire oinez. Eta, karo, norbait ahpatzen mazuken hizketan, egoten ditzen lasai ez gintuken orai bezala ibiltzen beti erlejoi begire, erlejoi orai mobilei begire, ez dakizer, beste lasaitesun betian, eta hizketan egoten ditzen denbora gehiago, eta orden erabiltzen zuzken hitz gehiago. Oraia dena duk presaka bezala. Presaka, ez? Bai. Eta zuek ondakinetan, ondakin munduen ibiltzen duzu euskera poliki? Ba, egia esan, guk nire enpresatik egiten dugu lana, ez Nafarroan bakarrik, estatu osoan egiten dugu lana. Eta egia esan, adibidez, Gipuzkoan nire dena euskeraz egiten dugu. Gero Araban ere lan egiten dugu eta hango teknikarekin eta bilerak eta dena euskeraz egiten dugu. Baina hemen adibidez, Nafarroan bilera guztia gazteleraz dira. Ja? Eta gero idazteko garaian ere, idazten ditugun txosten guztiak, idazten ditugun jaia guztia, dena gazteleraz. Gero noizean behin, esaten digute zerbait euskaratu behar dela, edo adibidez kartelak egiteko garaian eta horlako lekuetan bai, eskatzen digutela gazteleraz eta gero euskeraz. Baina adibidez, Gipuzkoarekin alderatuta edo Arabarekin alderatuta, adibidez, eskatzen dizkigute dena euskeraz. Egiten dugu guztia euskeraz. Eta gero zerbait gazteleratu gaztelerara. Edo beraiek igorri goitek. Edo, eskatzen dute. Eta hemen da, Nafarroan orain arte behintzat dena alderantziz. Dena gazteleraz, eta gero igual kartelen batean edo zerbait itzuli behar dugu euskerara. Baina normalean dena gazteleraz. Hondakinekin eta gero konpostagailuetan ere biltzen gara. Eta bai hori, konpostagailua jartzera juten geanean, segun Nafarroako ze inguruetara juten geran, bai eskatzen digute juten geranean hitzaldiak ematera edo ikastaroak eta ematera, euskeraz jakiteko norbaitek galdera euskeraz egiten badu erantzun ahal izateko. Baina normalean solasaldiak edo ikastaroak eta gehienak gaztelera hutsean dira, eta hori eskatzen digute norbaitek euskeraz jakitea, norbaitek galdera bat egiten badu euskeraz, gutxienez euskeraz erantzuteko, erantzun ahal izateko. Hori nik uste ezberdintasun handia dagoela, adibidez Gipuzkoan eta Nafarroaren artean oraingoz, ez dakit zergatik, baina Nafarroaren zonifikazioak eta nik uste eragin handia daukala, oraindik, eta
saiatu behar dut bera, hori buelta emat, hori denon artean. Eta bastan aldera, pentsatze bastan aldean, eta ondakinen zeraketa dena euskeraz, bastango udaleko teknikarik eta horiek dena euskeraz, eta ikerran dukena, naparra nola dauzken, egualdi, parraldi eta erdi eta azkenean oso desberdinetu alde bat eta bertzia. Nik lehenago egiten nuen lana ingurugiroan ere bai, Karrana izena zuen fundazio batean, eta han ere dena gazteleraz egina gazteleraz bai. Kostatzen zait, niri bintzat asko kostatu zait lan munduan euskaraz hitz egitea. Bai, topatzen dituzu teknikariak, segun ze herrietan euskaraz dakitenak, eta beraiekin euskaraz hitz egiten duzu, eta horreko baina gero adibidez txostenak eta idaztezeko garaian, esango nuke iaia denak gazteleraz. Igual gero zerbait bai euskarara itzuli, daturen bat, kartelen bat, horrelako zerbait, baina beste guztia gazteleraz. Niri kostatu zait eixen nintzen. Gu zakurrekin hartxion erran dutena, Katalunia eta Mallorca eta Espainialdiare lekoa onditzetan garai beti hemenpi ibili gaitu zakur konkursuetan taula, eta gure zakurrek euskaraz zikitek, etzakitek erderaz. Bai, hori da. Bai, gu dena euskaraz egiten zikeu, aratagatekin euskaraz hitz egiten dio zakurrekite. Batzuk igual ez dakitenak nondik bagoazin, eta hoi ze hizkuntze da, eta euskara, eta zakurrekin ere euskaraz da. Bai, zakurrek ze erakusten diozun, ze hizkuntza erakusten diozun, ure ikesten du, eta pixketa harrituta bezala ez, baina azkenean zakurbetek ere ze erakusten dioken ure ikesten di. Katalunia aldera gatekin, han igual ulertzen diteko hobekisago bereke nola badauketen beren hizkuntze, igual normalidade gehiagokin hartzen ditek. Bai, ni hori ezberdintasun asko ikusten gure lanean, adibidez Katalunian edo Galizian edo lan egin degunean, eta han gehiago eskatzen dituzte bi hizkuntzetan gauza, hemen Nafarroan baino. Ni topatu izan Galiziarako lan egiten ari gara, eta eskatzen digute dena gallegoz eta gazteleraz. Katalunian ere, Katalunian askotan eskatzen digute dena katalan hutsean. Eta Nafarroan, oraindik nik uste badaukagula bide bat egiteko euskararen erabilerari buruz, nik behintzat nire lan arloan ikusten dut badagoela lan asko egiteko oraindik. Hastion erten ginona, beraiek hizkuntze mantentzen dite gu baino hobeto aski dugu ikustea parlamenten. Galiziako parlamenten ara nor dauden, eta han ere beren hizkuntza erabiltzen dite parlamenten. Gehienetan, eta, erten du, azkenean gu bai, baina hizkuntze mantentzeko beraiek gu baino lan gehiago haitukiten, porque parlamentu betean erabiltzen dute beren hizkuntze, azkenean urez du galtzen. Galtzen du erabiltzen ez den egunean, eta parlamentu baino leku bi erabiltzeko, eta, ikusteko jendiak euskara badabilela, baina, hemen ere, ohitura pixket gaten garen aldatuz eta... Gero gira da, nik adibidez, nire lan arloan ere, hondakinen inguruan ere, horre politikan hasten da tartean, atezatekoa, edukiontzia jarri, konpostabailua jarri, mundu horretan ibiltzen gara, eta hemen asko hasten da ere hondakinak eta politika, segun ze alternatiba hartzen duzun, ematen du alde batera zoazela, eta hori ere batzutan hizkuntzarekin ere lotuta dago, eta gai batzutan kontu zibili behar dugu, segun... Eluke horrela behar, batzutan ikusten dugu nahasten diala gauza. Nahi, kafetxunen ondotik eta egonaldi honen ondotik, gonbidatzen jau, bastandarren biltzarrera etortzeko izan dura. Esan nahi zinioz egon, baina badauka goga juteko bai. Gaten baina, pentsatzen dik guztetiko zaikela. Ni guztu baiet. Plazer bat eta ikusiko gara. Nitok kono sabemi txikitora eta hi bastandarren biltzarrera eta jazta. Akartuko gara. Ongi segi, aio.
Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.